Aitziber Garmendiak Barruan gaude podcastean esandakoak. Publikatzen ez badut, existitzen naizela sentitzen dut. Eta nire panikorik handiena, modan dagoena edo leku guzietan dagoena izatea da. Eta hurrengo hau, Laszlo Krasznahorkai idazle hungariarrari entzuna. Etengabe bere existentzia demostratzeko beharra duen jendarte batean bizi gara. Izaro Andres musikari maiabiarra 0 de enero disko berria ari da aurkezten. 2015 ona egin duen ibilbide arrakastatsuan, bera arduratu da sorkuntza lanez gain, komunikazioari dagozkion lanez. Besteren artean, bertsolaria eta zutabegilea da Aner Euskitze Zarauztarra. R emankizunarekin egindako bidearen ostean, orain BTN bideo podcasta aurkezten du Argian. Lier musika taldearekin lotzen dugu Lide Hernando Donostiarra. Baina aurten, bi adar gehitu dizkio orain arteko ibilbide oparoari. Bakarkako proiektua abiatu du Bele izenpean, eta eleberria argitaratu du Susarekin. Izotz ura du izena. Eta anabasa honetan gidari eta bidelagun, Amets Aranguren. Ongi etorri hiruroi eta eskerrik asko etortzeagatik. Zuzenean sartuko gara mamian, eta lehenengo galdera, ez dakita hundigia edo den, baina gustora zaudete zuen publikotasun edo populartasun mailarekin, momentu hontan. Nik uste igual, lehenengo berotzeko eta pixka testu inguratzeko igual definitzen dugu zer dan populartasun maila edo exposizioa, bakoitzantzako, igual gauza desberdina izen alda eta gero gauza desberdina buruz gabiz berbetan. Ez dakit, hasiko naiz, ez dakit. Nahi baldimoz. Niretzako da, obviamente, gu dedikatzen gehan alorrak publikoa dira, edo esan nahi dut, egiten ditugu gauzak, jende bat iritsi behar zaizkionak, ez? Eta orduan, publiko batekin daukagu komunikazioa. Nik uste publikotasun maila dela, egiten dezun horrek daukan feedbacka, ez? Eta gero maila, da precisamente hori, bakoitzarentzat normala, txikia, altua dena, hori, niretzako hori da. Bai, niretzako igual, bai ibilina zela desente hausnartzen, pixkat igual arreta eta esposizioa zer dan, ez? Eta niretzako, konturatu naz, justo gauzela gu hemen kulturar loko, ez garela eduki sortzaileak, ez? Eduki sortzaileak existitzen die, aparte, ez da, baina gu gara igual kultur sortzaileak edukietan gero bagaudenak. Eta niretzako, entzuna ben esaten El Niño de Elche, artistak gaudela kondenatuta exorcismo bat egitera publikoan, ez? Bestela ez dekola zentzurik, bestela ez dela benetako egiten dugun hori. Zorren, niretzako bai da interesgarrexea, arreta adibidez, momentu honetan nik dekot zuen iron arreta, baina gauza hau berau, exorcismo hau berau egiten egongo banintz 6.000 personan aurrien, ja niretzako ez da arreta. Ja nau exponiduta 6.000 personei. Ez, pixkat, erakusleioak esaten da bena dela singulartik pluralera. Zehoin nisentitzen az, pixkat, singulartik singularera, gehi pluralera. Baina bere singulartik singularera, baina plural horrekiko batetik pluralera da niretzako eksposizioa edo, niri behintzat gain eksposizioak esan nahi dostana. Nik ulertzen dute, eta, uste dut bai, ulertzen du rol hori egon zaitezkeela esponituta, baina igual ez sentitu arretarik edo ez erabat begiratua izan, ezakite, horri lotzen zaion begiratze hori, oain inventatu dut. Baina aldiberean ulertzen dut erabat lotuta ere, alegia, eta, gero arreta ere superplano sentituan, ez? Bezala dago, sentitzen naiz begiratu, igual esposizioak badakar nahi gabe ere arreta publiko bat, eta igual ez da xeeki eta zehazki begiratu eta aztertu egiten duzun hori, baina hortzaude eta horrek irudi bat sortzen duzurekiko eta irudi hori publikoa da. Eta hurrengoan hortzaudenean igual ez dute jakingo zehazki zer egintzen duen da, igual inori ez dio importa, baina esposizio hori hartu duzu, ez? Orduan, zaila egiten zait bereizketan niri personalki. Niri baina niretzako badago bereizketa bat ez dakiten oso ondo esaten zer dan, baina bai pixkat hori da. Nire ustez
Arretan, hori, zure galderari erantzunez pixkatea gustora gauden ala ez, nik pertsonalki, claro, arreta sentitzearen kontua ez da bakarrik nola zauden artista bezala, edo pertsonaia publiko bezala, esan dezagun, ze mailatan zauden. Egon zaitezke maila batean X dana, ez? Ola, kanpotik objetiboki ikusita eta gero bestea da, zu nola sentitzen dezun, eta hor nasten dira gauza pilo bat, faktore pilo bat, zu nolakoa zaren, ze egoera emozionaletan zauden, ze begirune diozun zure buruari, eta nire kasuan adibidez, askotan eukideta arazo hori, ez? Baina hau da nire movida psikologiko sototxo bat, psikoterapia ere, baina niretzako adibidez, isiltasun oro da ezezko bat. Eta hori da, movida totxo bat, esan ere kasuan, jo que se, abesti bat ateratzen dut, edo dena delakoa. Esan diaten pertsona horiei gustatu zaie, beste guztiei ez. Bai, zuzenean ukapena da. Bai, porque ni hola naiz, orduan hori da landu bardeten goza bat, pero vamos, badakit, eta orduan, claro, esposizioa mailaren kontu horrekin asko distorsionatzen zait, nire egoera. Ba, igual, galderari erantzunez, gustora gaude bakoitza bere populartasun mailarekin, populartasun / esposizio / Sagunukola templeakin pentsatuta baietz, baina baditut horrelako momentuak. Ni momentu hontan, bai gustora nau, baina bat dau, plan aurrerago kontatuko, baina bai, ez naz egon eta ointxe bertan banau. Vale. Ni, ez dakit, orain hau faseaten uste dut, ez dakidana ez da ere nire populartasun maila neurtzen eta irakurtzen, eta pixkat horregatik galduago ezela sentitzen naiz. Baina uste dut ez dakit. Uste duzu ez? Uste dut ez. Horregatik, bueno, azken aldian saiatu naiz pixkat hori kanpotik begiratzen eta irakurtzen, eta ez dakit, batean ikusi naiz igual leku batzuetan nire burua ikusten, ez dakit, nire utzat, da, azteko, da, ez dakit ondo zein den nire populartasun maila, eta beraz ez nago gustora. Azteko. Gero, zein den deskubritzen dudanean, ez ari gustatuko zeidan. Bale. Deskubritzen dozun, bai, gaur deskubritzen baldin badozu jakingo dugu, eta ez badozu deskubritzen gaur, berriro galitzen gara. Ba, probestuko dut pixket izarozuk bota duzun diferentzia hori ez, singularretik pluralerako hori, eta probestuko dut galdetzeko, ea igual arretaren eta esposizioaren arteko diferentzia ere izan daitekeen arretan badagoela iruditik arago doan atentzio bat, ez, eta edukitan gehiago sakontzeko eta edukiari erreparatzeko gogo bat, eta, hau da, singularrean litzatekeen hori den gehiago hori, eta pluralarena gehiago den mozuk epatuzuna, ez? Erakusleio edo... Baina gehiago irudiarekin loturiko zerbait, ez? Bai, niretzako ez dakitela gero ateratzen baduzu hiztegi bat, igual ez da hori definizioa, baina bai igual niretzako arretan dago zaintza, eta gero ja eksposizioan ez dago. Normala da, ezin da egon, zeia kopuru bat, da kopuru oso handi bat, eta ja hori ezin da kontrolatut. Pixka da, ez bakarrik begira dauden 6.000 pertsonak, baizik eta bebai, beraien mugikor hori internetera konektatuta, eta gero hor zabalduko dan beste irudi bat, normalean kontekstutik kanpo, ez? Eta orduan ja galtzen dozunean zure kontzeptuaren kontrola, eta niri hori pasau jata, horregatik esan dut, ez nazela egon gustora, egonaz gehiagizko gaine esposizio baten, eta behar izen dut jeitsi pixkat topatzeko benetan ni nor nazen, ez? Polbora, piztuta dauen polbora guzti hori amatauta, benetan niri zer gelditzen jatan, ez? Eta behar izen duten itzalketa handi bat, mediatikoa. Niretzako eksposizioak deko mediatizazio bat, ez deko nahin beste igual arretak. Eta bebai, deskontrol hori, niretzako nik sentidu izendo dana igual potentena dana, edo hori ikasi behar izendo dutena, ni arretan heltzenaz nire beso galtzen dan lekura, ez? Eta ez dau gehiaxa, eta nik gorputzau kontrolatzen dut. Batzutan igual ez, baina normalien kontrolatzen dut, ez da zuk hain gehien mostezu hemen nik nabari dut, begiratuko, eta esango zuzetan zabiz hain gehien. Baina eksposizioa atortzen dan garaian, nire buruan da antzokia handi bat, da zu hor, eta derrepente besoak azten die lusatzen, hemedik kanpo, kilometroak. Eta igual norbaitek koska itotzu 100 kilometro, baina zuk hori zindozu ja notatu.
Zure gorputzaren edapena ja ez dau zure kontrolian. Hau da nire edapen fisikoa. Baina, derrepente dau edapen figuratibo oso handi bat, nun gauzak gertatzen da bizen zure gorputzean, zu sekule helduko ezarena hori benetan ikutu eta sostengatzera eta pixkat kontrolatzera edo mostera, ez? Eta nik inbierzen dut ariketa hori, gure izeekin mostu eta esan, bale, hemen barrukoa bai, hemen dikanpo doan guztia, ez dau, literalmente nire esku. Hori ez dut aipatu, baina Aitziberrek podcastean ere aipatzen zuen, ez? Ikasi dut ez kezkatzen nire kontrolpean ez dauden gauzengatik. Oso zaila da. Nik ez dut ikasi. Nik ez dut Ez dut ikasi, eta beharko nituzke oraindik urte batzuk, eta terapia sakon bat, horrekin. Eta hala ere, esan dezunan inguruan iruditzen zait, hombre, segun ze figura publiko zaren, eskala handiago baten, edo ez, baina azkenan danak, inkluso pertsona ez publikoek lidiatzen dute horrekin, ez? Arreta eta esposizioa, ez? Denok dakagu irudi bat jendearengan ez dena benetazkoa, edo asmatu dena zu ezagutu gabe, ez? Inkluso herri txikienean ere gertatzen dira horrelako gauzak, ez? Edo eskola baten, ez da, niretzako ez da berdine, ume batek arreta dekola, bere ikaskideekin, motxila jauzi jatzu, edo norbaitek kontatzen dauela, ume horrek txixain dauela oean behin, eta ja hori doa pasillotatik barrena, beretik kanpo, eta hori ja da eksposizioa, oza, ume hori dau, kondenatuta masa batera. Niretzako hori da igual diferentzia, masa batera. Eta egia da, gu kondenatuta gaudela hori egitera, exorzismo hori egitera. Orden, hori dator gurekin. Niretzako ikasi behar dena da, nola, kontzilioa. Zelan hain kontzilio hori bai. Izan duzu momenturen bat, ja ez dakit arreta hitzarabili edo esposizioa, zuek erabaki izen nahi zuen hartu, baina presenteago egon nahi zenuten momenturen bat izan duzue. Eta hala izan baldin bada, berdin zaite, kuantitatiboki edo kualitatiboki, jo que nahi dut nire publikoa izatea gehiago hau, eta hau da edo. Egin duzu zerbait edo zerbait berezia horra iristeko asmoz? Ez dut leku hortara eltzeko? Niretzeko kuriosa da horra. Osea, horra, zer dan horra. Karo, depende momentuan ze helburu dakazun, o zer ikusten dezun ez zehala lortzen ari, ez? Azkenean hori da. Nire, bai botatze biztatzera pandemia garaira, itxialdira, netzako hori izan zen kortozirkuitante guztiz. Txarrera. Txarrera noski mundu guztiarentzat bezala, modu ezberdinetan, baina nire kasuan esposizioaren kontuarekin, bai eukin dituen arazo handiak, ze derrepente, ez dituzu kontzertuak, zure jendearekin egoteko, dituzu sare sozialak. Osea, zure lehioa, mundura, dira sare sozialak. Eta hor konturatu nintzen, pues, gure kasuan nahi gure, eta benintzat, ze garrantzitsua diren aurrez aurre egotea kontzertuetan, eta nola hor jasotzen dezun publikoaren beroa, eta nire kasuan nahi sare sozialetan, dago como barrera bat ez didana uzten, osea, dakadena kapa bat gezurrezkoa bezala, eta orduan ez nuen sentitzen maitasun hori bueltan inolaz ere. Eta orduan nik uste, atzera begira orain bai kritikatzen dion nire buruari, pues igual egin nituela gauza gehiegi, bideo gehiegi, txorran egiten, besterik gabe, atentzioa emateko ez, hemen gaude, ez aztu gutaz. Eta baina atzera begira, ez nuke horrela egingo. Piskal lasaiago hartuko nuke egoera, deno gaude etxean, deno gaude gaizki. Baina momentua bertan ez. Momentua da, zure barruraka egoteko, ez denbora guztian behiratzen. Nik ez dakit, kontzienteki uste dut ez nisareak ez ditut bizi bat ere nire irudiaren edo nire markaren propagandarako esparru bezala, ulertzen dut nire irudia elikatzen dutela eta nire marka elikatzen dutela, eta are movida publikoren baten propaganda egiteko erabili ditudanean, erabili ditut, baina izan gehiago horrek ilusio egiten zidalako edo, nahi nuelako hori horregote edo, hori nire parte ere badelako eta nire sare sozialen erabilera badagoelako pixka bat ezagit, ez dut uste gure artean belaunaldi ez, denok bizi, denok dauzkazu esareak eta denok dauzkagu eta bar. Igual beste irakurketa bat bai eta beste ulerkera bat horrena, baina nik sareak justu ez ditut hainbeste hortik bizi, eta ez daukat sensazio hori kontzienteki inoiz egin dudanik, ezakit nik ez dut inoiz egin bideo hori, igual zuen musika arloa ere igual desberdina delako ere bai, baina bideo hori esaten, behira, biarra hau daukat eta etorrik ustera, eta ezakit, ez dut hainbeste hori bizi izan,
baina uste dut bai, eta are inork uste badu igual horren kontrako oso argudio on badaukala homofobiare eta homofobiare lotua berrikusi zuen argudioak. Baina, bai, iruditzen zait, hortik aratago ulertu behar dela ala ere egiten dugunak eta sare sozialez aparte. Badaukala horretan eragin bat, eta naiz eta ez egin horretarako kontzienteki egiten dudan gauza publikoak oitze daukala eragin bat, nire esposizioan, irudian, arretan, eta nahi dugun guztian, azkenean hor dagoelako. Orduan ezakit, kontzientzia eta inkontzientzia ere ez dakitzen bateraino den pertinentea. Egiten dut eta eragiten du, punto. Bai, nik egizida bebai, askundea bizi izendot modu oso, ez dakit oso, baina modu inkontzienteago baten, kontzienteago baten baino. Bai, inozentzia puntu handi batekin, eta ez barruen zauzenien eta gauzak volumen hartzen doi esanien, ez ara bez guztiz kontziente dana neurtzeko, ez dauden denbora bat, ez osten denborarik emon jarri eta esateko, hausno hartuko dut, hau norarte datorren, norarte doien. Da, zuk esan dozunaren arira, oso interesante irutu bat, niretzako itxialdia izen zan oso momentu hon bat. Beharrezkoa. Itzali zan mundua, eta itzali zan niretzako hau egiteko momentu bat, ez? Persona hori, kilometrada hori gelditu zan pixkat etxetik kanpo, eta X denboraz izen nintzen aspaldiko partez ni pertsona bakarrik. Bakarrik behar baiten aben, hori, nirekin etxien bizizan nire bikoteakin, eta maiteoten gentiakin, ez? Eta derrepente izen zan, lurrera tortzeko momentu hori, niretat oso gogorra izen zan, deseskalada. Urtetzea berriro horra, ja behin jakinda nire buruak esan zebala, hemen hasi da iraultza, ja nahaste borraste hontan ezin gara bizik egisa borduen, nola itzuli mugekin, kontzienteki, berriro lengo hortara. Eta hori zen niretzako zai haue. Gauzak egin ditutela igual zuk esan dozun moduen, pentsatuzula, bideo hori nola ineban. Baina momentu hortan, egin gendun eta egin gendun. Eta berak esan moduen, batzutan ez da bez, zebatudan iruditzen jata, badeko gula olako etengabeko kulpa bat. Erakusten dugunaren araberako, balorazio bat. Eta niri iruditzen jata, askotan, gehiegi erakusten dozu, dala berdina erropa gutxiegikin zoaz. Eta niretzako fokoa ez da inbeste guk zemat erakusten dugun, baizik eta gero nola mediatizatzen dan zuk eman dozun informazio hori. Segia da nik uste dut, nik ez dekot modurik nire bizitza ateratzeko nire kantuetatik, ez nukaukiko zerrezkeni. Orduan nik badakit, onartzen dut, hori badala kondena moduko bat, nita nire inguruko entzako, nire emozionalki eragiten doztien gauzak aterako diela. Modu batera edo bestera, eta holtza baten nauenien, igual gauza bat kontatuko hotela intimoa. Nire intimidadea beti juengo da ertxikilotua nire arteakin. Nik neuk, kantautorean hazen ezin dutelako igual kendu. Orduan, ezin dut kendu, orduan bai muga batzuk topatu bihar diela, ez? Baina niretzako bai da olako kulpa etengabe bat denbora guztian dana dauela neurtuta gure janskeraren arabera. Eta niretzako berez, gero pentsatu daitegela, zergaitik jasten azorrela, bla. Ze gorputz bat, eta gero dago sexualizazio bat, ez? Baina zein da gaitza, gorputza? Ez. Gorputza, gaitza da besti, ez? Eta orduan, nik usteot bai pixkat irauli beharko genukela hori. Medio bezala eta gizarte bezala gu nola harremantzen gara exponituta dagoen persona batekin, zer egiten dugu, emoten dugun dozkunakin, ez? Ni horri bilinaz azkenengo urtietan bueltak. Ez egitu zerbait honekin? Bueno, niri eksposizioaren kontuarekin eta gero erruarekin eta gertatzen zaitena da, azkenean, nire izela pertsona gustatzen zaidela gauzak egitea, eta askotan gauzak kreatiboak dira. Orduan, beti bururatzen zizki gauzak, eta egiten ditut, eta horregatik, liburua, proiektu bat, beste proiektu bat, 1000 gauza, eta orduan, gero horiek, obviamente, egiten ditut norbaitentzako. Ez ditut, niretzako ere egin ditut gauza asko ez direnak atera, baina gero gauza asko esatezu, ya que estoy, erakutsiko dio jendeari. Ta hor, azten da niretzako... Ez dela arretabila egin duzun zerbait. Piskat hori nik uste da aldatu bardan txipa. Baina egia da gero nik esan dezun erruduntasun sentimenduari badudala gauza horiek erakusten ditudan momentuan. Ze ematen du naizela, tipiko familia handi bateko txikiena dagora demorotzean, egin kaso. Egin dut, eta hau ere egin dut. Eta hau ere bai, eta da, ez eskedan ere, bizitzeko irten bide handienetariko bat da sortzea. Horrelakoa naiz. Orduan, beste nire lagun askok, beste 1000 gauza egiten dituzte, ez direnak sortzea dira, beste gauza batzuk.
pentsatu zen oizbait kulturgintzaren, oda zuen ekosistema hortan nahi zenuten lekua lortze aldera, bestela eginen etzen uketen zerbait egin duzuela, igual bereziki eroso sentiara zen zaituzten zerbait, izan saretan modu konkretu batean agertzea, bai ezkoak ematea, bai igual bereziki ilusioa egiten etzi zuen zerbaiti. Ez dakit, ez dut uste, uste dut igual eginda prospekzio ariketa bat igual badagoela oso gero ikusi dudala nire burua, igual hor ze, no? Lantia. Baina berez, motivatuta egiten ditut gauzak. Motivatuta egiten ditut gauzak, bai. Eta normalen bai esaten dudanean, eta sarena hori, lehen esan dudana, ez daukata inbesteko sentsazioa. Bai, adibidez saretan beti ematen dit lotxa hundi, eta beti oso ezagit ortopedikoa eskatzen dizunean norbaitek egiteko berari promoa eta etzarazu eta hori lagunei eta egin diet baina lotxarekin hoiek igual izatekotan okurritzen zaizkianak mesez hau egin dugu alduzu eta egiten duz ezagitez egiten baina gero gainontzean normalean uste dut baietzak eman ditudanean ilusionatu nautelako gauza horiek egin dudala, gero igual falta izan zaidala irakurketa orokorrago bat edo pixka bat kanpotik ikustearen hori, baina baita ere lotuta lehen esan duzun mediatizazioaren eta horrekin, eta uste dut batez ere pixka bat badagoela ez jendea modan jartzen da, eta ematen du jende horrek egon behar duela leku denetan ze modan dago, eta pixka bat ezakit mediatizazio horretatik ez dela ondo tratatzen hori, eta batean bukatzen duzu hasi berritan, ezakit nik ikusi iruditu zait bait samertzela eta orain txizela momentua eta bai, eta gero ikusten duzu leku pila batetan, eta jende bera, eta ezakit, eta ez gara interesgarriak, eta ez daukago beste esateko igual denari buruz, eta ezakit, pixka bat sentsazio hori eduki dut, baina beti ere oso a posteriori. Orduan, momentu bakoitzean, iruditu zait, bai egin ditu dela gauzak nahi nituelako, eta motibatzen dindutelako, eta momentu hortan iruditzen zitzaidalako imertzela. Gero, nekea ere bai, zergatik, hau eta hau interesaren zaizkit eta motibatzen daute, eta gero interes hori ere seguruenik nonbaitetik dator eta horri ere begiratu beharko zaio edo ahalko zaio. Baina ez dakit, ez daukat sensaziorik horrere berriz kontzientzia eta inkontzientziaren planoan, baina kontzienteki esan dudanik benga honi bai ez esango diot urrengoa ere etor dadin. Bai igual sakonean hori dago eta ez diotuko egiten eta seguro egongo dela fijo. Baina ez dakit, ez nahita hautatuta. Ja. Azkenenik bai uste dut, baita pixkat berriro goazela leku berdina eta pixkat hartzunanaz, baina emoten dugu bai esate horren berriro dauela epai bat, ezta? Zergatik esan dutzezu bai honi, berak esan da bena, ez? Batzutan topatzen zara ezin besterik egin, eta nik uste batzutan tratamendu berezi bat emoten jakola igual gure lanari, eta gure lana da beste dozein lan, moduen berez, nahiz eta gero badekon alderdi, esango, exposizioko alderdi hori. Baina berez nik uste dut mundu guztiak esaten dutzela bai, pila bat gauzari nahiz eta ez nahi izan, adibidez, azterketak. Ez, ikasi bar da, sekarrera dataratzen zabiltz. Edo ez dakezu zara irakaslea eta igual ez dekozu inungo gogorik klase jakin bat emoteko, momentu jakin hortan edo egoteko arratsaldean 5 ordu azterketa prestatzen, baina egin behar da, eta esan behar duzu bai. Eta gure kasuan ere, gure lana da, baita ere esatea bai X gauzei, obviamente utopikoa da esatea ez dela nahi izan ez duten ezer, obviamente bai. Jo ditut, al nitun baina kontzertu gehiago, eta nekatunaz, baina baita ere gauza pi baten ditut, lana hori dalako, eta orduan batzutan, dana ez da zure gustokoa, baina egin bierdi, eta niretzako ez da hau egin dut ze nire egoa mamitu nahi dut, baizik eta hau egin dut ze nire lana hau da, eta nire lanaren pausuak hauek dira baita. Ez jako inoiz zalantzan jartzen ikasle bati azterketa baterako ikastea, edo berdin da, buzo marino bati egitea klase bat urazpikoa, berdin da. Baina guri dena beti zalantzan jartzen da. Baina publikoa delako ere. Hori da. Epai bat dago beti, denbora guztien beti. Ez dugu berdin
tratatzen, Ez, gure lanak ez du berdin, dekoz como dardo gehiegi jasotzeko lekuak. Bai. Eta asko gainera esango dute, espero dezu, publikoa da zure lana, merezi dezu hori ere bai, ez? Horretarako ere egiten dezuna, da niri horrek kriston amorra mateit. Egin batean, ulertu dezaket, eskenera aita beti esaten dit. Zeo zateratze badezu, onartu bardezu jendeak iritzia izate horren inguruan da. Bai, baina violentzia bat jasotzea bueltan ez. Claro, hori da. Hori da, lehen nahi zendu dana esan erropa horrekin provokatzen hauzu. Bai. Nik erakutsi dezaket, baina zuk bueltan emango didazun violentzia, hori berdin duzemat erakusten duten, inoiz ez doala jaso behar bueltan berez. Alaren, nire kasu pertsonalean, nik eukidet bide bat, ibilbide bat, igual, esango nuke, okerrez banago, jende askorenaren kontrakoa izan, jende asko hasten danean, tortzen zaizkion gauza guzti baiezkoa esaten dira, edo, igual erratutan nago, gero zuek esan. Hori da nik ikusten dudana, bidea iten naizea, orduan edo zer gauzak ematen dizu ilusioa, eta esatezu baietz, eta gero jasoa skriba iten, aurrerago, leku ez berietan egon zeranean, esaten duzu, aurrekoan ez zitzen asko gustatzen, orduan, como que no, eta gero zoazte egiten pixkat zure publikoa edo zure lekua, zure leku mediatikoa ere zein dan, ez? Nereko san izan da kontrakoa, nintzen super recelosa denana, eta ez zitzen, nik nahi nun eman, irudi bat X zana. Eta orduan, agertzea X etzan beste Davide baten adibidez, zan como ez. Eta gero denborakin, jun naiz ikasten, hori lana dela, horra gertzeak ez dula esan nahi horrekin bat zatozenik, Davide bat da, Davide esaten dut, baina, azkenan plataforma bat, zu ezea esaten ari ni palontakoa naiz, besterik gabe, zu hori zera zure lanari ireki bide bat ematen leku horretan, gaina behaiek deitu zaituztelako, ez? Ez zu joe, ke guai, jake oemendik deitu diaten da, interesa daukatela, kontatzeko ni kontatu behar dudana, beraien etxean, ez? Orduan pixkanaka jun naiz gauza gehiotara irekitzen. Eta ikusten dudana, beste artistekin edo baitare, pixkat labur bilduz nire ibilbidea adibidez, ni ez horren beste, ez horren gutxi, ez? Azkenean artista baten lana, artista bat definitzen duena bere lana da, baina baita ere, guk denon ikuspegia daukagu, seguretan non ikusi dugun, ez? Eta badaude batzuk igual, nire ustez, pasatu direnak Davide danetan agertzeaz, eta horrek jamaten dizu irudi bat, distorsionatu daitekena edo ez, eta tapatu diezazukena bere lana. Ez dakit, zaila dela neurtzen, alegia. Ni ez dakit ados nagoen guztiz, pixka bat erabiltzen delako eta ez dakit zenbateraino gustatzen zaidan, gurea da lan, eta, gurea ere lana da, eta hori guai dago, baina aldi berean nik ez nuke lan egingo, ez dakit, nire printzipio batzuen kontra dagoen taberna batean ere, edo ez dakit, ez nuke lan egingo nire herrian dagoen taberna horretan zeinean jefea abusadore baden. Ez nuke lan egingo. Extremo batzu da. Ez, baina hori, baina batzutan erabiltzen delako. Zazan nahi neman, berak esan nahi zituen medioak, baina egia dana da batzutan nik ikasi dodan gauza bada, nik be nire balore etikoak superargi daukeaz, eta niri be askotan kostau egiten jata urtetzie leku konkretu batzutatik, edo komentario konkretu batzu dauzen lekuetan, niri ez zinezkoa egiten jata ez saltatzi, ez da, dana delakue. Baina batzutan bai, topau izenaz, ja momentu batzutan nekeak akituta, eta nire buruari izan behar, borrokak aukeratu behar dozuz. Bai, hori bai. Borrokak aukeratu behar baina aldi berean, niretzat, amorro ematen dit, denean justifikazio bakarra esken nire lana, zure lana, baina ari zara ematen proiektzio bat movida horri, ematen ari zara leku bat, diru bat, eta gainera zure izenean zure izena ere erabiliko dute hortarako, eta zuk eman diezu eskumena. Zure izen hori erabiltzeko orduan. Eta ez dut orokortu nahi, eta denok egin ditu gauza batzuk horregatik ere, eta uste dut aldi berean defendatu behar dela, leku bat edukitzea, eta erabat bat ez dugula etorri behar egiten dugun denarekin, gure bizitzen ez gauden bezala, baina ez erabat askatu eta ja ez gara interpelableak, eta ez da ere guztiz koherenteak izan behar dugu zein hor ez da orduan, eta bestea da, zoazen leku horretan zeinean badakizun akaso
zuetzatu zela guztiz bat horrekin. Bueno, aldi berean badaukagu aukera bat, eta nik hori defendatuko dute, osea, pertsonaia publikoa gara, eta gauzak esaten ditugu, eta mikrofonoa dauzkagu. Eta igual mikrofono horretatik esan daitezke gauzak baita ere, zuzauen leku horren kontra. Bai. Uzten baiazu, pixkat atzera ginen dugu berriro, eta aurretik bota dizuetan galderaren pixkat kontorakoa botako dizuet orain. Izan duzu momenturen bat, buruak klik egin, eta esposizio edo arreta maila hortatik pixkat urrundu nahi izan duzuena, edo pixkat atzera pauso bat eman nahi izan duzuena. Eta horrekin lotuta pixkat non dago muga edo nola neurtzen da noraino? Bai, nik azkenean nire ustez garrantzia dagoela lehen aipatu danean, ez? Azkenean artista baten figura publikoa da berak sortzen duen lana, gehi gero bere kriterioa, ez? Nire ustez garrantzitsua dela. Eta horregatik ni hasieran gehiegi patinatu nintzen, da nahi ez esaten, por si acaso, aber non agertuko nintzen, eta gero ja, hasi nintzen pixkanaka irekitzen, ikusi nuelako, nire sormen lana erakutsi behar nuela, eta ez alik eta leku gehienetan, baina bintzat lehen ez esan ez nien batzuei, bai ez esaten, ez? Eta nire kasuan behintzat ez da izan abrumatuta sentitu naizela, leku guztietan nago, banoa atzera egitea baizik eta ze irudi nahi dut nik proiektatu jendearengan sortzen dudanaz gain, zer naiz mediatikoki, eta igual horregatik izan da gehiago de, hemen eta hemen, ondo, baina, bestia, aurrera xo. Bai, adibidez nik limoien jira bukatu nebanien, oso nekatuta neuen, super erretan neuen, nire autokontzeptoren kontrola galdute, ez nekisen oso ondo zelan gelditu hori, eta bai hartu neban, aurten, irailera arte, izen da nire urte sabatiko mediatikoa, sare sozial gabe, edabide gabe, eta kontzertu gabe, eta izen da gindodan onena, ze nekeak eraman da egonaz, nahiko depre, eta urte hau behar izen dut berriro bueltatzeko nire barrura, eta pixkat disoziatzen lagatzeko, oholtzara edo prensan ikusten aban hori edo dana delakoa, eta gero ni ez. Eta nik behar izan dut itzali, eta justo aitziberrek dinonaren kontra, nik konturatu naz, guzti hori itzalita dauenien benetan existitzen nazela. Eta hori behar izan dut pilo bat. Eta bain bueltak, emoten dozte bertigo puntu bat, baina nau nahiko freska, eta guztiot, mugak etengabe berrikusten, ikusteko nola bizi niretzako osasunik galdu gabe. Gertatzen jatzula, zure, ekosistema dana delako edala, posik bizi alizeti horren barruen, niretzako hori bihurtu da nire iparrorratza. Eta oso urte hortan lortu dituzula bizkate tresna batzuk hori horre. Bai, eta hori nau ondo, eta zelako ona da negotie ondo, eta esatie, venga, jazta, honekin aurrera. Nik orain nago uste dut pixkat fase horretan, pixkat saiatzen kokatzen eta gauzatzoi ez esaten eta hemen nago aldi berean. Baina bai, pixkat bai, eta hasi naiz ahalegin hori egiten, eta gero mugena nahiko nuke kalkulatzen jakin, bai lehen nahi patu dugun rollo horretatik eta rollo ideologikotik eta bar, eta gero hor dago niretzat beste meloi bat ez dena, aipatzen erustez balio duna baita ere, askotan iruditzen zait hitz egiten dugula oso maila individualean, eta nik bizi behar dut, eta nik egin bartu dezak zer, eta nik nire gauza zaldu nahi ditut, baina saiatzen naiz hartzen kontzientzia baita ere ni nagoenean beste bat ez dagoela. Eta igual erabaki beharko dugula zer lehenetsi nahi dugun, edo egotea elite artistiko bat hortik bizi halko duena eta horregongo dena, eta beste batzuk inonez egotea, edo denok edukitzea leku pixka bat. Eta hori neurri batean ez dela horregatik ez dela ez da ere auto individual bat nik egingo dut eta beraz bestearik kenduko diot, ez dela hortik ulertu behar, baina aldi berean saiatzen naiz ulertzen nik ere daukadanean leku bat, erakusleiho bat eta hitz bat beste batek ez daukala, eta igual bestearena inkluso are interesgarriagoa dela. Eta ez da nola egiten den, baina uste dut pentsatu behar dugula baita ere pixka bat horren inguruan. Nik uste hori badela beste meloi oso handi bat. Permitzen badiazue, itzuliko aizu momentu batean Aitziberren aipura, esaten duena,
nire panikorik handiena modan dagoena edo leku guztietan dagoena izatea da. Ez dakitzuek gain esposizioa gai dugula beldurrik duzuen horren bueltan momentu hontan. Esken ere beldurra da inoiz ez egotea ase. Egoera bat, ez dut esan nahi esposizio gehiago nahi dudala, baizik, eta daukasun mailarekin ez egotea Pozik edo. pozik. Gehiegi delako, gutxiegi delako, zen ere kasuan beti falta da zerbait, o soberan dago zerbait. Nire beldurra hori da. Osa, en plan, noiz iritxiko naiz esatera, ke guapo. Hemen bai, ez? Hemen bai. Ja. Hemen bai. Ez dakit. Nire momentu hontan justo zelan egona zen oso nire burua lokatzetik ateratzen oso enfokatuta. Nire beldur bakarra izango zen berriro horra bueltatzea, baina ez dut uste pasauko danik, orduan momentu hontan nahiko momentu eroso baten beldurrei dagokionez, eta pixkat banau gozamenerako tarte bat usten, edo behintzet, bizitzaren zentzurik ez dagoenez bizitzak berez, horren barruen alik eta zentzu ondina topatzen egiten duten gauzei, artista bezala eta artistatik kanpo, ez da, existentzia bezala. Orduan momentuz, urrengo astera arte edo, beldurrik ez. Nik bi beldur nagusi identifikatuta dauzkat, bat panpina utziaren sindromea, panpina utzia izatearen beldur hori. Aber, nik hori zuzagutzen. Da, bete ifatzen da Marisol, kasu honetan. Pixka bate peina hori batean pila badago, arrakastatsua da, eta gero desagertzen da, erabat. Eferbestentea dana, bai. Aldi berean beti tipei eta bar gertatzen zaiela, baina hori ere beste gai bada, eta horrekin lotuta baita ere, eta bigarrena pixka bat izango litzatekena da, lehen esan dudanari lotuta lekuarena eta gure lekua eta besteena eta bar, eta gainera, nire lagunei eta pelma handia eman diet honekin. Aldi berean gure artean sortzen dituen botere harremanak gaine esposizioak, eta nahi gabe eta igual gainera saiatuta ala ez izaten ala ere, gure artean eta gremiokideen artean eta lagunen artean nahi gabe esposizioak sortzen dituen botere harremanak eta nizatea botere harreman horien goiko partean. Claro. Eta hori begiratuta aldi berean nori ulertuta ez lekua hartu eta kendu eta eman, baina nori kendu nahi egon lekua eta nori eman eta ezakit, seiatu nahi konduke argia eukitzen, eta hori kontrolatzen alden beste botere harremanen rollo. Eta jaulan beldur txiki bat jartzearen, gaine eksposizioa izan dela nire gaitza handia azkenengo pare bat urtetan, nire beldurtxo aktibo bat orain hemen dauketena holan, da hau gu laurok egon barik bakarrik gu laurok analogikoki egon ordez, dagoela hau dana gertatzen hemendik, eta en todo caso beldurra ez doztela emoten honek, emoten doztela horrek. Bai. Bueno, ez dakit egitu nahi duzen zerbait, bukatzeko. Ez, aipatu dezunarekin pixkat, karo, eske meloia ez dugu irekiko, askorako ematen dulako, baina baita ere egia da, nik ere beldurra izan etela askotan gehiegi, azkenan horren beste borajinen gaude zurea sortzen, zurea komunikatzen, zurea sortzen, zurea komunikatzen, demora guzian, galtzen dezula, orduan beldurra badet galtzeko perspektiba soziala, hori egia da, bai. Eta hoxe, dazta. Egia da, eran gintezkela infinito izketan ontaz, baina onaino gaurkoa, eskerrik asko iruroi, pixkat paratrikoare bada ez, gaine esposizioaren bueltan, hemen egotea izketan, baina, pixkat ustu ditugu barrenak, uste dut, segituan datorru durango azoka, eta horrere imaginatzen dut topo ginen dugula, ez da? Bai, antxeongo gara. Hori da. Bale, eskerrik asko. Zuei. Zuei.